Bueno, ordezkapen metodoarekin jarraitzeko, 133. orrialdeko 6. ariketa egingo dugu hemen. Bueno, lehenengo sistema honetan, ditugu bi ez ezagun, solte, hau da, bere koefiziente bat dana, orduan, bi aukera errez bakantzeko. Bo, nik hartu dut, goikua, berdin hartuko zen bigarrena, eh? Bueno, ekiza izango zen, irui bestaldera, minus irui. Bueno, hori egin ondoren, bigarren ekuazioan gogoratu x-a kendu, parentesia ipini, eta sartu parentesia barruan x-aren balioa, minus irui. Gehi bi, berdin minus bost. Beraz, bi bider minus irui, minus sei i, gehi i, berdin minus bost, minus bost i, berdin minus bost. Gogoratu hemen batzuk, minus bost hau zatitzen doanean bestaldera, nazte itzen zari ez, eta sarritan ikurra ere, zeinu ere aldatu egiten diozula. Hori txarto dago. Nire gomendioa da, holako egoeratan, pentsatzea beti, eta egia da hori da egiten dana, ze zenbakiak ez dute ez da behiten egan, da, ekuazio osoa zati minus bost egin. Beraz, minus bost zati minus bost, desagertzen dira eta igeratzen da, eta minus bost zati minus bost, bat. Holan, ikurrara zorik uste dut ezala gongo. Jakinda, i, batala, orain, x-a kalkulatzeko, joko dugu ona, eta minus iru bider bat ipinita, minus iru bider bat, x-a minus iru. Beraz, horren soluzioa, x minus iru, i bat. Bigarren ekuazio, bigarren sistema honetan, ba, zenbaki altuagoak, baina, tin, sortu, sorte dugu. X-a hemen bakarri dago, ez dago koefizienterik. Beraz, hemen, bakanduko dugu x-a. Bosti batzen bestaldera, minus amazazpi gehi bosti. Orain, lehenengo ekuazioan, x-a kendu, parentesia ipini, eta barruan minus amazazpi gehi bosti. Beste guztia kopia. Orain, bidertu hauek, sortzi bider minus amazazpi, minus eundagoeta amazei, eta sortzi bider bost, berrogeiz, i. Ken irui, berdin, minus hogeta bost. Minus hogeta amazei bestaldera batzen, eta bi hauek batuta, hogeta amazazpi i. Berdin, minus hogeta bost, gehi hogeta amazazpi. Hogeta amazei, barkatu. Minus hogeta bost, gehi hogeta amazei da, hogeta amaika. Beraz, hogeta amazazpi i, hogeta amaika bada, ba, i izango da, hogeta amaika, zati, hogeta amazazpi. Hau da, iru. Behin, iru, jakin da idala, ba, iaren ordez sartuko dugu hemen, x-a kalkulatzeko. Beraz, amazazpi. Gehi bost bider i, bost bider iru. Iru bider bost amabost, minus amazazpi, gehi amabost, minus bi. Beraz, soluzioa, x minus bi, i, iru. Jarraitzen dugu zerekin. Bai? Bueno. Sistema honetan, berri dokagu sorte, eta hemen, dakogu i, minus bateaz bidertuta. Bueno, askatzeko, bazkantzeko, nahiko erresa. Lehen komentatu izan dut aurrako batean, minus i bakandu nahi dugunean, eskerraldean izten badugu, aldeotan izten badugu, zazpi x bestaldera pasata, minus eiken zazpi x, kau, minus honekin, sarritan, nazteitzen zarie. Vale? Nire ustez, honena da, bakandu nahi duguna, positibo geratuko dan lekura pasa behar da. Beraz, minus i hemen badago, ba, bestaldean gehi geratuko zan, ez? Ba, hau, bestaldera pasa. I. Eta minus 6 hau, ba, bakandu nahi dugunez ia, ba, ona ekarri. Eta garratzen da, 7x gehi 6, berdin i. Orain, iaren ordez, bigarren ekuazioan, ipiniko dugu 7x gehi 6. Ikendu, parentesis bat ipini, eta barruan, 7x gehi 6 sartu. Eta garratzen da, 4x gehi 3 bider 7x gehi 6, berdin 3. Orain, biderkaketa hau egin behar dugu. Iru bider zazpi ekiz, hogeta bat ekiz, iru bider zei, amazortzi. Orain, ekizak batu, eta zenbakiak bestaldera pasata, iruken amazortzi geratzen da. Lau gehi hogeta bat, hogeta bost ekiz, berdin, iruken amazortzi, hau da, minus amabost. Hogeta bost ekiz, minus amabost bada, ekiz azaiago da, minus amabost, zati hogeta bost. Hau, simplifikatuta zati bost, geratzen da, minus iru bosten. Orain, jakinda, hau da laulanik, nengo duguna izango da. Ekarri, barkatu.
Ona etorri eta x-aren ordez ipini minus iru bosten. Hau da, i izango da, zazpi bider x minus iru bosten gehi zei. Eta geratzen da, zazpi bider minus iru minus hogeta bat bosten, gehi zei dira hogeta mar bosten, minus hogeta bat gehi hogeta mar, bederatzi bosten. Bera, soluzioa, minus iru bosten, x-a i behatzi bosten. Gogoratu, soluzio hau bakarra da, hau da, soluzio bakar bat da hau. Soluzio bakoitzak ditu bi balio, x-aren balio eta i-aren balio. Hemen ez dauz bi soluzio. Eta azkena. Azkenengo sisteman, pizkat desordenatuta daukagu. Hemen dago bi x, baina hemen dagoenak ez dauko i, eta i dago bestaldian. Bueno, holakoekin ez preocupatu. Mugitu alditugu, hau minus bi ekarri tamasei ona, bueno, nahi duzen, nahi zen ezkero, aldu gehi nahi duguna. Birkokatu aldira, ordenatu aldira ondo. Hemen i eta x, hemen desordenatu da gertzen dira, lehenengo x eta gero i, hemen i lehenengo x, sarri hauek dira zeuek despistatzeko. Bueno, baina sari despistatuko. Zehatzik, zein askatuko dugu hemen? Koño ba, dana zati bi alden ez egin, bai? I geratzen da. Bi x gehi amasei zati bi, hau da, bi x zati bi, x eta amasei zati bi, sortzi. Beraz, lehenen koazioa, i berdin x gehi sortzi, hortik ateratzen dugu hau. I x gehi sortzi bada, bigarren ekuazioan ipiniko dugu iaren ordez, x gehi sortzi. Eta da, bi bider x gehi sortzi, keniru x berdin amasei. Orain, bidertzen dugu bi bider barruan dagoena. Bi bider x, bi x, bi bider sortzi, amasei. Bi x gehi amasei, keniru x berdin amasei, amasei bestaldera pasata, geratzen dira amasei ken amasei, 0. Eta bi x kenek, keniru x, minus x. Minus x 0 bada, x 0 izango da. Eta orain, x-arekin ona etorri, eta i kalkulatu. I berdin 0 gehi sortzi, sortzi. Bera, soluzioa zeintzu dira, x 0, zeintzu, zein da aparkatu soluzioa? X 0, i sortzi.